Trankoren argazkiaz gogoratzen dena lotuta ta ondo lotuta usteko modu ona zen borgoia esten nere egora alaxe da bor jartzen gaur Madrilen da gurea esten errege bat koroatzen hemen urteak pasatzen dira ta ez da ezer aldatzen ta ez da ezer aldatzen. España eta Euskal Herria ez diren ez gauza bera pausoka joan nahi dugu Euskal Errepublika librera ez begiratu errege uste baten odol urdinera baizu guztion parte hartzeta demokrazia finera Euskal Herri bat eraikitzeko berdinetik berdinera berdinetik berdinera. Arratsalde luze hori eta zerbait alginetan osatu zuen mosaiko eder horrengatik. Badai, Franco atado bien atado utzi zuen estatu eredu galtzailean. Eta orain benetako haustura demokratikoa eragozteko operazio horren baitan urrengo kapitula burutu da Madrilen. Errege berria izendatuz, estatu eredu hori beste 40 urte usatzeko asmoz. Frankismotik eratorritako eredu politika krisi sakonean dago, dudarik ez dago, pitzatuta dago. Hala eta guztiz ere, estatu botere faktikoek, bai PSOEk, bai PPek, ez dute demokraziaren aldeko auturik egin. Bere apostua ezaguna da. Eskubidean bortzaketan oinarritzen den estatu eredu horrekin segitzea. Eta errege aldatzea fartza horren baitan kokatu behar dugu. Oso besterako ordea Euskal Herritik gaur zabaldu nahi dugun mezua. Demokrazia, republika, Euskal Herria, erabakia, horiek dira Euskal Herriko lau hiriburutan burutu dugun edo zabaldu dugun mezuak. Hitz horiekin osatu ditugu gure mosaikoak. Demokrazia aldarrikatzen dugu Euskal Herriaren erabakitzeko eskubidearen aitortza eta errespetua. Euskal Herria Bilduk Euskal Herriaren burujabetza osoaren aldeko autua egina dauka. Euskal Errepublikaren aldeko autua eta norabide horretan urratsak egiteko deia egiten dugu. Zeren ez da koroarekin paktu berriak egiteko garaia. Ez da Euskal Herriaren enkajea Espainian bilatzeko garaia. Ez, Euskal jendarteari hitza emateko garaia da. Zeren Euskal jendartearen parte hartzerik gabe burutuko den edoze aldaketa iruzur berria izango da. Euskal Herrian akordioak erritsi, Euskal Herrian akordioak osatu, denon artean, zuekin, guziekin, gora Euskal Herria, gora Euskal Errepublika askea! Gora! Erkan hitzak eskintzen zuen da, hamen musika gonda, bertso gaitare, eta horatzea hon, pintxo pote Errepublikarra ospatuko duguna, orduan dena gombiatu da zaudeta, segi bezain bizkor eta horrea denon artean lortuko dugula. Okay.
aurrean izatxatzean jajajaja, nor da? Bera ikusi ikusian teiatu gainean eskola berean triziklo gainean izatxatzean jajajaja. Eskantxo edarra hartu dutena elefanteek, oso ondo! Bueno, badak izate, beti kantatze ditu helduen abisiak, nozean minere aurrak kontuan eki behar ditu. Kalia gora, kalia bera, gora Euskal Herria. Ai, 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 kalia gora, kalia bera, gora Euskal Herria. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, gora Euskal Herrepublika. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, gora Euskal Herrepublika. Oso, no, bueno, txalo bero bat, merezi dute. Bueno. Kalian gora, kalian bera, gora Euskal Herrepublika. Ai, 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 ai. Vale, fuerte, fuerte, ditu behar da. Orduan, bere, estribilloa ensaiatu behar dugu, hor inguruan zaudetenak ere. Kalian gora, kalian bera, gora Euskal Herrepublika. Ai, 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 ai. Kalian gora, kalian bera, gora Euskal Herrepublika. Nola sonatzen diren kantu jirak. Zenbat hobetu dugun kantu barata. Oso ondo. Bueno, orain egingo dugu musika bera. Jetxi pixka bat ola. Vale. Hori da, hori da, haupai. Eta orain, gora. Epa, hori da. Bakizute gaurre. Errege izendatu dutela Felipe V. Palito eta ibili da Madrigo kaleetan, kotxe batean, kalian gora, kalian bera, eta jendea agurtzen, bai? Bueno, batekugu bakitza gaztian daukagun kartulina eta parte berdea gora jarriko dugu, gero emango diegu guelta, etxiko ditugu, altxatuko ditugu, oso ondo, jarri orain esedez denak, onuntza begira, oholtzara begira. Zeloa omen daukate, zeloak kendu lasai, bale? Eta jarri denak, mesedez, onuntza begira, hori da, horrela. Goratu, parte berdea, goraka. Horriari. Zep polita. Bale, buelta berri horriari. Olatu da, ematen duen hendikan. Aber, olatzean geratu da ikurriña bat. Aber, ziurtatu dano parte berdea daukazutela goian.